Kaixo, tutorial honetan Google Docsekin jarraituko dugu, baina oraingo honetan sortuko dugun dokumentua aurkezpen bat izango da. Hortarako, Google Docsen sartuta, create new edo crear nuevo, eta bigarrena, presentation edo presentazion, aurkezpena. Hor klikatuko dugu, bai, hemen txedagukeu, hemen ikusten duzuen bezala, goiko barra hontan elementu ezberdina daude, eta lehenengo aurkezpenean proposatzen digu izenburu bat gehitzea eta azpititulo bat. Jo dezagun hemen, ni jartzen duala gure proiektua. Eta azpititulo bezala, 2011 Gabonetako lana. Adibidez. Testu hauekin, nahi izan ezkero mugitzeko aukera daukezue, gora, bera, txikiagoa, nahi dezuena horko letra ere hautatuzkero, nahi izan ezkero handigo egin dezakezue, txikiagoa, kolorez aldatu, betikoa. Orduan, hau momentu zola utziko dugu, baina jakin dezazula honek ere aukera ugari ematizkizuela. Zabaltzeko, kuadroan klikatzen dezunen, hor gainean, iskinatan agertzen den lauki horietan, xagua jartzerakoan aukera ematizue zabaltzeko. Gero gainean, marraren gainean, klikatu eskutxo bat agertuko zaizue, mugitzeko. Eta hautatuta daukezuenen, gogoratu, nahi izan ezkero, ondixiagoa jartzeko, eta aurkezpen honetan, azala egin dugu, nolabait esatearren, baina diapositiba gehiago jartzeko aukera, hemen agertzen da plus ikur txiki hori. Hor, esaten badiogu, ematen dizkigu, 5 aukera hauek. Hasieran agertu zaigunaren estilokoa, beste bat izenburua eta edukia sartzeko, beste bat izenburua eta bizutabe antolatzeko, hemen beko titulo bat edo azpititulo bat edo txertatzeko, eta beste bat erabat txuri. Nik adibidez hause beha hautatuko dut horrek. Orduan, bigarren diapositiba erabat txuri dauket. Edo zen gauza sartu nahi duela. Testu bat, hemen T honetan klikatu iten dut, eta agertzen zaik testu kuadro bat, eta lehenago egin dugu bezala, edo zen gauza jartzea daukeu. Gure lana, adibidez. Eta gogoratu, edo zen gauza egin dezakeula. Tamaina aldatu, lekuz aldatu, guk nahi deguna, kolorea. Orain, diapositiba honetan bertan, erakutsiko zuet, irudi bat nola sartu. 2 aukera dituzue. Hemendik, botoi hontatik errexena, edo insert eta hor image, edo irudia. Bai? Hortik egiten baldin badegu, hemen ere 2 aukera. Gure ordenagailoan baldin badago ilone deguna irudia, harakatu ingo genuke, eta adibidez, argitxo flexioak egiten jarriko dugu. Ok, oen hiloko da irudia, eta segituan azalduko zaigu gure pantailan. Hemen daukeu, gure argitxo flexioak egiten. Argazkia handiegi dala eta ez dagula hain handiegi nahi, lehena bezala, kontu handiz, txikiagoa egin dezakegu, beti ere respetatuz bere proporzioa. Ze hau egiten baldin badet, irudia erabat distorsionatu egiten da. Beraz, kontu zibili, aldaketa horiek egiterakoan eta errespetatu proporzioa. Bai, irudia hola ondo ikusten da, baina zuek tamaina aldatzerakoan kontuz holako gauzak egitearekin. Irudia erabat zapuztu bai dezakezue. Ondo utziko dugu irudia. Eta bigarren aukera da interneten irudi bat bilatu, adibidez hemen bilatuko dugu bat ordizikoa. Ordizia. Irudietan begiratuko dugu,
Eta ordiziko irudi guztietatik, hau adibidez oso politia da, baina oso ondie da. Ez hartu handiegie dien irudiak. Hau xebe adibidez Rubikoa hartuko denik, politia da, ez da 600 biderlaren, ez da izugarri ondie, eta klikatuko dut hor. Orain, hemen agertzen den irudi honen gainean eskubiko botoiari klik egingo dut, eta kopiatu irudiaren helbidea egingo dut. Hori. Eta ja, irudi honek duen helbidea kopiatuta duanen, bueltatzen naiz aurkezpenera, kenduko dugu hain argitxorena, eta sartuko dut irudi hori, baina hemen aukera hau erabili partez, lehen hau erabili duan argitxo jotzeko, orain bekoa. Hemen esaten digu irudiaren helbidea sartu behar dugula. Hor itxatxi egingo dugu, helbidea, eta klikatuko dugu. Eta orain, internetetik hartutako irudi hori gure aurkezpenean txertatuta izango dugu. Hortxe dituza, gure ordiziko jokalari jolasen. Tira, beste aukera bat. Aurkezpenen, gehituko dut beste diapositiba bat, eta orain hartuko dut diseinu hau. Hemen, izenburu bat. Goragu. Izenburu hau nahi detela erdian agertzea. Hemen botoi hortan klikatzen dut eta erdian. Nahi duala pixkat handixagoa. Eta kolore berdea. Hortxe daukagu. Orain hemen nahi baldin badegu testuren bat idatzi, edozein gauza idazteko aukera ematen digu, betiko aukera guztikin, tamainoa, kolorea, eta nahi dezun guztia. Baina nola hori dagoeneko badakizuen, kendu ingo dut hori eta txertatuko dut beste aukera bat, bideoaren hain zuzen ere. Hemen insert hontan ikustezue daudela aukera gehiago, gero komentatuko izuet, bideo. Hor, klikatzen baldin badegu, hemen azaltzen zaigu bilatzaile bat. Eta honek egiten duena da, YouTube, Google Video eta bilatu. Orduan, adibidez, nik idatziko dut, ordizi, barkatu. Jakintza ikastola, matrikulazioa, 2010. Iragarki bat egin genuen zuek ikusita daukazu. Hauxe, bideo hau txertatu nahi dut. Bilaketa egin dut, aukeratzen dut, eta hementxe daukegu bideo txertatuta. Bideo hau ikusteko, klikatzen dugu, eta ja ikusteko mun gaude. Ematen baldin badiot, oain hasiko da ikusten. Ikusten duzue, bideoa nola ikus daiteke, bideoarekin haundigoa eta egin daiteke, baina nik horrei adibidez ez nuke egingo. Eta esplikatuko dizu zergatik. Bideo hauek normalen gero ikusten die aurkezpen moduan. Eta aurkezpen modua pantaila ikusten duzuen bezala, pantaila osoa hartzen du. Orain kargatzen ari da, hementxe daukegu. Orduan, aurrera egiten dugunen, iristen gea bideo ontara, eta honekin, botoi honekin, ja jartza daukegu pantaila osoan bideoa. Orduan, bideoa handitu gabe, gero nahi dugunen jartza daukegu pantaila osoa. Bai, beraz, irtengo gea aurkezpenetik, eta jarraituko dugu hemen lanen. Ikusten duzu bezala, bideo txertatzea ez da bat ere zaie. Arazo bakarra da, bideo txertatzeko momentuan, kenduko de bideo hau, eta txertatu bideoa. Bilaketa bat egiteko garaian, hor idazten baldin badugu ordizia, bakarrik adibidez, eraskotako bideoak eta gian guk ordiziari buruz bilatu nahi dugun bideoa ez zaigu agertzen. Orduan, bideo hori agertzen ez bazaizu, ez digu aukera gehiagorik ematen beste nunbaiten bilatzeko edo. Horregatik nire aholkua da, jutea YouTubera eta ikusi nahi zuen bideo hori zuzenen klikatzea, adibidez, imaginatu hau dela, zuen bideo tutorial hau. Hau bilatu nahi duela, eta DPT buruz bideo tutorial asko dago. Orduan, hobe da
izenburu osoa kopiatzea, ez dituzte. Kopiatu eta izenburu osoa itxatxi eta bilatu. Orain, bai agertzen zaigu DPT tutorial baino gu nahi deguna, eta ez beste bat. Orduan, komenigarria da beraz, aurretik aukeratu dezuen bideo horren izenburua hitzez kopiatuta aukitzea edo idaztea, bilaketa eraginkorragoa izateko. Bueno, eta bukatzeko, komentatu nahi dizuet beste aukera gehigarri bat. Hemen, beste diapositiba sortuko dugu, txuria ere bai, eta insert honetan ikusten zuen nola dago bat drawing, marrazkia. Horrekin, beste leihatila bat irikitzen zaigu, eta hemen erraminta desberdinak agertzen zaizkigu, poligono, marrak eta bestelako aukerak, edozein, adibidez hau, forma hau, nahi diot beste kolore bat ez bete, ertza ere nahi diot jarri, ez dakit kolore horie, jarriko dugu kolore laranja hori. Adibidez, hortxe daukeu. Aldatu nahi balin badegu, borratu innet hori, hemen dauzkeu bestelako forma ja dagoeneko definituta, bihotz bat, maite minduta daudenentzat, hortxe daukezue, eta betikoa, forma honi nahi izan ezkero, eman dizaiok egun nahi dugun forma. Marra lodiagoa, adibidez, hortxe daukezue bihotz bat. Eta, hau, gordetzen badin badegu, automatikoki gure aurkezpenean txertatuta gelditzen da. Hortxe daukezue, honekin irudi bat, argazki bat baliz bezala jokatu ezakezue, mugitu, tamaina aldatu, nahi dezuena. Bai? Bueno, hauxe da guztia. Bueno, barkatu. Ez ahaztu, ez ere egiten hasi baino lehen hau, dokumentuarekin egin dezuen bezala, hasieran, konpartitu inbar dezuela nerekin. Hortarako, share in settings, hor klikatu, eta hemen nire korreoa jarri behar daukezuela, nik jaso eta ikusi alizateko zuen aurkezpena. Hau ez dut esplikatuko, aurreko tutorialean ikusi dezuelako, eta berdin da. Beraz, bakizue aurkezpenak egiten ez dala intzaile, iaz 3. mailan zeo zer ibili zineten, beraz, ez dut uste, zailtasun handiegirik izango dezuenik, hontan ibiltzeko. Animo eta ekin lanari. Agur!